Kaixo Joseba, egunon, Iñaki naiz, trinkete bordako nagusia, Irunen gaude, eta gaur erakutsiko dizuet nire erregetegia eta dauzkagun guaiuko behiak. Hemen daude 14-16 emeak, berak egin dituzte orain da hilabete bat, txala txikiak, eta aurrean dakagu hauen aita. Hau dira japoniarrak behiak, guaiu izena dute, Black Wagyu, lau klase diferente daude, hau da Black Wagyu honena. Eta hain dala 17-18 urte, ekarri genituen enbrioiak kongelatutak, Japontik, eta, hasi ginean egiten, eta hain 125, 150 behi dauzkagu. Behi hauek daukate dagoen aragitin honena. Xamurra jateko, gustu askokua, grasa asko daukate sartuta aragien artean, eta, aragi espezialena da. Horregatik hasi ginean behi hauekin. Beste arrazakin konparatuta guaiuak txikiagoa dira, ez dute behar hainbeste lana. Normalean belarra jaten dute udan, dagoenean, eta orain laguntzen diogu pixka batekin, eta batzutan arrai ematen diogu dardu pixkat. Hori egiten du, alkohola egiten du, grasa infiltratzen da, gehiago aragi tartean. Arrak, honek, gutxi gora bera 900 kilo pesatzen ditu. Jaiotzen dian guziak, behar dugu ADN proba bat, eta hori bialtzen dugu Australiara, munduko guaiu guziak han registratuta daude. Eta ADN proba horiekin ematen digute zertifikado bat esaten duena baietz guaiu diala. Zutani baino dokumentazio gehiago daukate hauek. Aragi hau jatetxa, saltzen dugu txuletak. Daukan presioaren gatik normalian txuleta saltzen dira solomilloa, gero atzeko partia zezina, eta beste gainekoa egiten da hamburguesa. Baserria aitonaren baserria zan, eta orain dala 32 urte ja ireki nuen erretegia, eta hemen gaude orain erretegiaren gela batean, goiko gelan. Gero badaukagu baita ere beste komedore bat behan, eta kanpoan terraza handi bat daukagu udan erabiltzen duguna. Egiten dugun gehiena parrillan egiten dugu. Aragila eta arrainak baita ere, baina gure sukaldea oso normala da, ez dugu gauzak espezialak egiten eta ez plater horiek de alto diseñoa. Guk egiten dugu erretegi bat egiten da, bazkarilla, bakaiua, rudabaioa. Hemen dauzkagu bi aragi mota desberdinak, hau da lehendabizikoa, guaiu, aragila. Eta beste hau da zimental aragila, Alemaniatik ekarria, hau da normalean saltzen dana erretegi guztietan, oso nada baita ere, baina desberdinak handia dira. Kolorea, tekstura, zaporea, eta daukan grasa infiltrazioa ere ez da honen daukana berdina. Orduan jaten dezunean, hauan udare bat bezala egiten du. Zapore asko dauka eta oso bada. Eta orain Alfredo, txuleta bat moztuko du, Alemaniako txuleta bat eta berak egingo du. Orain ja garbila daukagu txuleta, parrian jarri behar du, eta ondo egiteko txuleta behar duguna ikatza ondo erreta egotea. Eta hori ikusten dugu txuria jartzen danean ikatza. Zu ateatzen baldin bada, herri egiten da aragila. Horrela ondo egingo da, zuri gabe. Joseba, hemen daukagu lana bukatuta, txuleta prestatuta, ensalada pixka batekin, gure baretzalekoa, noski. Eta, gustatu zaizuen, ikusi dezuten, eta gonbidatzen dezu zaituztet, nahi zuten etortzea ikustea.